Hemen dauzkagu horri gehiago. Gero artxibo berri bat egiteko artxibo nuevo. Daukagu libro en blanco edo gero plantillak ere gero eta plantilla gehiago dauzkagu. Libro en blanco, crear. Bueno, horrela egingo genituzke esto liburuak. Ikusten dezuten bezala, Worden antzekoa da daukagun menu guztia goian, inicio, artxibo, eta dauzkagun menu guztia, ia orokorrian hor. Inicio, orden ja lantzeko bertan, insertar, hor PowerPointen da bezala, aukera daukagu txertatzeko, hemen irudia, captura de pantalla, hemen ja landuko ditugu grafikoak eta nola egin, eta pizkanaka landuko ditugu hor dauzkagun formata, imagina eta imagen guztiak. Diseño de página, bueno, jungo da pizkanaka begiratzen goian dauzkagun opzio guztiak. Bueno, hemen garrantzitsuena, orain hartuko dugu bi liburu dauzkat, aurreko liburuan daukat sarreran, eta sarreran daukagu ezelen zer ikusiko dugun. Sarrera, zerra horrekalkulo bat, eta gero hemen ja zerbait aurreko egunean landu genuen, geraizka zer dira, kopiar, mover, bueno, hemen dauzkagu azken batean ikusiko ditugun gero funtzio guztiak baita ere. Eta pauso, adibideak egingo ditugu, eta saiatuko naiz adibide guzti horiek grabatzen da gero YouTubeen jartzen, zuek ikusteko. Bueno, aurrenengo kapituluan, hemen daukagu lantzeko. Hemen, azken batean dauzkagu zutabeak, estel batean, eta gero dauzkagu errenkadak. Filak, zutabe. Gero daukagu, aukeratzen badin baditu, bueno, eta gero daukagu, hemen daukagu, egun honetan gaude bilan, da hau izango litzateke gelaizka bat, una zelda. Bai? Eta hemen, aukera daukagu txertatzeko testua ikusten dugun bezala, edo zenbakiak, edo datak ere txertatu lehizke. Data txertatzen badin baditugu, aukera daukagu esateko zenbat egun pasadiran egun batetik bestea. Eta berak automatikoki, une honetan ez daukat. Claro. Formato de la celda. Eta formatoan daukagu azken batean jartzeko nahi zen ezkero en general, ikusiko dugu gero. Bueno, hemen data batetik bestera berak automatikoki jartzen dit zenbat egun pasadiran. Lehen ez dit onartu zergatik jarrietarako otsailerako 30, eta berak ulertzen du ez doala existitzen. Ados, orduan, gero ariketa mota batzuk egiteko landuko ditugu datak ere bai. Orduan, hemen aipatu dugun bezala, zenbakiak txertatzen ditugu, eta zenbakiak txertatzen badin baditugu, aukera daukat esateko berdin, eta berdinarekin beti daukat gero aukera funtzio bat sartzeko. Hasiko ga funtzio errez batzukin, eta hor automatikoki agian esaleke ni nahi dut zenbatu hemen D8 gehi E8 gehi F8. Orduan jarriko genuke hori E8. Barkau, esan dut, D8, ez? D8, E8, eta F8. Hemen, zenbakiak aldatzen badin dira, automatikoki ja daukat funtzioa aldatuta. Bueno,
Ordun, beste aukera bat. Bueno, guk hemen, claro, hiru gelaxka badin badira, erraz jarriko genuke berdin, D8, E8, F8, baina badin badazkat, mila dato edo 10.000 dato, ordun gehiago erabiltzen dugu beste funtzio bat, hau da berdin, eta suma jarriko genuke. Eta esango genioan, sumame un rango, hau da, barrutia. Nundik nora, eta kasu honetan izango litzateke D. Daukat 10, bez? Ez. D bederatzi, hori da bi puntu. Jarri behar dugu, bi puntu, eta noraino. F bederatzi. Izten de parentesia, eta automatikoki ja badaukat zenbatuta. Nundik nora, ordun. Bai, beste funtzio, bueno, ordun ikusiko ditugu funtzio desberdinak horrela. Gero, landu behar deguna da, ondo nola egin behar dugun copy-paste, azken batean. Hau, formula hau, aukera daukanik esate du, kopiar, eta esaten dio, rango honetan, pegar, inicio, pegar, Orduan, badin badazkat, gelaxka pila bat, edo rango handi bat, zenbatzeko, horrela, copy-pasteekin berala daukat egin. Bueno, hemen ere berdin egingo genuke. Iguala, suma, eta nundik nora. Eta hemendik ere bai. Edo Ctrl-C, Ctrl-V, edo orain egin deten bezala. Ezagatuko dut berriro. Hemen beste era bat daukagu bertsio hauetan, hemen puntu txiki bat ikusten da. Hor ikusten dezute. Hor klik egiten badin badet eta eskuinaldea eramaten badin badet, horrek nahi du esan, kopiar pegar egiteko azken batean, hasierako funtzioa bestiak, bai? Bueno, horrela ja badaukagu berehala osatuta ikusten dezuten taula. Dauzkagu beste funtzio batzuk, bataz bestekoa, orduan, promedio erabiltzen du, orduan esango genuke iguala, promedio. Eta nahi dut nundik nora, berdin hemendik onera. Eta berriro, copy paste, edo automatikoki eramaten badin badet hemendik, daukat bataz bestea egin daia. Ikusten dezuten bezala oso erraxak ateatzen ditu kalkulioak bera. Bueno, beste gauza batzuk. Bueno, hemen lehen aipatu denun zenbatu leikela, lehenen ere esan dugu. Hau, gehiago. Eta nahi badin badeu. Hau. Ikusiko, hau, hau. Ken? Minusa jarriko genuke. Bai? Ze funtzio gehiago? Begira daukagu. Eta lau, eta masi. Biderkatu egin dugu. Hau. Eta asterizkoakin daukagu bider, beste hau. Zatiketa nola egingo genuke? Emagun nahi degula, hau, zati hau, jarriko duko berdin, hau, zati, beste hau. Ikusi, goian daukazute. Ber bat nahi badin badegun, egin berdin, hau, eta gero hemen daukagu acento circunflejo, ateratzen denean txapela hori.
bai? Orduan hemen, dauzkagu funtzio batzu. Hemen ere beste bat. Bueno, hemen apropos jarri zuet zenbatzeko, eta nik idatzi dut 34 peseta, eta idatzi dut. Zenbatzen badin badet hau, zer gertatzen da? Bera ez da gai, berak ez du ulertzen, hori zenbakia denik. Orduan, beti egin behar deguna da zenbakiak txertatu eta ondoren jartzen gozaitu. Gero, denborarekin ikusiko dugu eskuineko botoia izakatuta dauzkagula opzio pila bat, eta hor dauzkagu formatos de celda, eta landuko dituzue gero. Bueno, hemen, zer daukagu, eta hau da asko landuko duguna, modo general, número, moneda, contabilidad, fecha, Bueno, hemen dauzkagu opción de personalizar adibidez, eta hor daukagu aukera, orduan jartzeko nahi dugun opzioa. Gero, atzeko aldian PTS edo artikulos edo jartzeko, baino ja aurretikan zenbaki bat txertatu. Hori landuko dezute gero. Bai? Edo landuko dugu. Bueno, horrela, momentuz, konzeptu hauekin landuko dezute. Nik egingo detena da, ariketa bera, orain momentu batian, minutu batian edo gorde, plataformara igoko dizue, eta gero zuen landuko dezute ariketa bera. Ados?